Kaixo, zatikiak 3 esanahi desberdin izan dezake. Lehenengoa, osoaren zatia. Adibidez, nik baldin badut 3 zortzi den, esan nahi du osoa 8 zatitan egin eta 3 hartu. Kasu honetan izango litzake 8 zati egiteko lehenengo erdia egiten dut, gutxi gorabehera hau, gero bakoitza bere erdian eta azkenik bakoitzari bere erdian. Orduan ditugu gutxi gorabehera tarta bat zatitu bat dugunean eta hau dira 8 denak eta 3 hartu. Hau izango litzake esanahia. Osoa nola dagoen eginda. Bigarrena, erdia. Erdi bat egiten da hartu, bitan egin eta bat hartu. Hau izango litzake erdia. Azkena, 5 eren, erenak egin behar ditut, jartzen hor puntu bat, egiten dut hemen, eta 3 zati egiten ditut, baina 5 hartu behar ditut, arazotxo batekin nago, ez dut nahikoa. Orduan, beste bat hartu beharko dut, hartu beste bat, beren egiten dut, eta oso bakoitza 3 zatitan egin ondoren, 5 hartu dezake. Orduan bai, 1, 2, 3, 4 eta 5. Hau izango litzake lehenengo esanahia. Bigarren esanahia da, bi zenbakiren arteko zatiketa bat. Marronek esan du, zati. Orduan, problema izango litzake adibidez, 30 euro ditugu. Eta 5 pertsonen artean banatu behar ditugu. Zer egiten da? 30 euro 5 pertsonen artean, 30 zati 5. Hala, zatiketa esan nahi du. Orduan, egiten du zatiketa, 5 biose 30, eta bakoitzari 6 euro tokatzen zaio. Orduan, hau da, bigarren esan nahia, zatiketa bat. Hau da, bigarrena. Eta hirugarrena izango litzake eragilea. Zenbaki baten eragilea. Hemen dugu 3 laurde, eta da behar eragile bat. Zerbait egiten dio zenbaki honi. Adibidez, guazen pentsatzean gela batean 24 ikasle zaudetela. 24 ikasle horietatik 3 laurden etorri direla erlojurik gabe. Ordularirik gabe. Mugikorrak dituztelako eta horrela. Orduan, nola kalkulatu zenbat ikasle diran? Orduan, hemen egiten du honek eragiketa bat. Zer egiten da? Hartzen dut 24 ikasle. Eta lau honek zer egiten du? Hau zatitzen du. 24 zatitu. 6. Eta 3 egiten du biderketa bat. Bider 3. 18. Orduan, 24 pertsona baldin badaude, erlojkorik gabeak 3 laurden baldin badira, zenbat pertsona dira horiek? 18. Erabil izango litzake 3. mota. Eta guk erabiliko ditugu, batzutan mota hau, askotan erabiltzen da, bigarrena ere bai, baina 3. ere bai. Bueno gure arte, agur.